posik egoteko moduko momentu bat bizitzen ari garela uste dugu. Eta ponentzia politiko horrek printzipio batzuk onartu izan ditu gaur, eta hauek dira. Bat, aldarrikatzea nazio garela, aldarrikatzen du eta estatus berri bat negoziatzea proposatzen du. Bilateralitate eraginkor baten bidez, Europan gure naziotasuna aitortzea albidatzeko eta euskal lurralde guztietan gure eskubide sozial, ekonomiko, politiko, kultural eta linguistikoak babesteko eta bermatzeko. Bigarrena, euskal nortasunaren alde egiten du. Euskara eta gure kultura bultzatuko duena. Gero eta anitzagoa den gizarte batean, abiapuntutzat hartuz gizarteak gure sinesgarritasun sozial eta ekonomikoa apreziatzen duela. Eta gehiengo nagusi batez, Euskadi sujeto politiko gisa aitortzea babesten duela.